Zergak zertarako. Zerga hezkuntza programa aurkezten dugu. Helburua da, DBH-ko 4. mailatik aurrerako ikasleek kontzientzia fiskala hartzea. Horretarako, euskal sektore publikoa eta zerga garrantzitsuenen egitura azaldu egingo da. Administrazioak bildutako diruarekin eskaintzen dituen zerbitzuak azalduz. Eta, iruzur fiskalaren kontra egitearen garrantziaz kontzientziatuz. Hau da, zergen gaia formazio etiko eta hiritarraren ikuspuntutik landuz. Programak erabiltzen duen metodologia gida didaktikoan islatzen diren zeharkako konpetentziak lantzeko diseinatuta dago. Hori lortzeko, berrikuntza maila altua duten material didaktikoak erabiliko dira. Lankidetza ikasketan oinarritzen den nabigazio intuitiboa duen joko plataforma bat. Taldeetan jarrita, ikasleek simulagailu baten bidez, iruzur fiskala ekiditearen garrantzia ikasiko dute eta arazo sozioekonomikoei aurre egin beharko diete. Programaren saio kopurua irakasleen beharrizanen arabera egokitu daiteke. Programaren parte izatera gonbidatu nahi zaitugu. Zerga hezkuntza, zergak zertarako. Gaurko ikasleak biharko hiritarrak izango direlako. Kontzientzia fiskalean ezten.